3D animazioa, jokoak eta ingurune elkarreragileak zikloa 2000 prestakuntza orduko goi-mailako zikloa da. Lanaren edo egoera pertsonalaren ondorioz aurrez aurreko prestakuntza jaso ezin duten eta 3D animazioaren jokoen eta ingurune elkarreragileen arloan lanbide heziketa formazioa behar duten pertsonei zuzenduta dago zikloa. Ikasle bakoitzak bere beharretara eta ikaskuntza erritmora egokitutako prestakuntza ibilbide bat eraiki ahal izateko, eskaintza modu modularrean egiten da. Ziklo hau amaitzean, gai izango zara 2D eta 3D inguruneetan pertsonaiak diseinatzeko eta garatzeko, eta animazio tresnen bidez haiei bizia emateko. Era berean, gai izango zara ere animazioaren, publizitatearen eta jokoen industriaren eta multimedia proiektu elkarreragile eta gaiu anitzen proiektu baten fase guztiak diseinatzeko eta garatzeko, bai eta muntaia eta postprodukzio guztia egiteko ere. Tituluari lotutako gaitasun guztiak eskuratzen direla bermatzeko, moduloaren tutoreak ikasgela virtualean zenbait ikaskuntza eta ebaluazio jarduera argitaratuko ditu. Jarduera horiek epe jakin batean entregatu beharko dira. Horrela, ikasleak diseinatzen, marrazten eta modelatzen, 2D eta 3D animazioak sortzen eta multimedia ikusentzunezko produktuak garatzen ikasiko du. Ziklonek ateak irekiko dizkizu lan mundura, hala nola, 2D 3D animatzailea, 3D modelatzailea, grafista digitala, espazio bisualen sortzailea, 3D efektu berezien teknikaria, multimedia ikusentzunezko produktuen eta aplikazioen garatzailea, multimedia ikusentzunezko eduki elkarreragileen eta ez elkarreragileen editorea. Ikaskuntza prozesua ikaslearengan zentratuta dago, eta ikasleak bere lan erritmoa markatzen du ezarritako epeak betez. Horretarako, irakasleak eta ikaskideak ditu eskura, eta haiekin lankidetzan aditu eta informazioa, zalantzak edo gogoeta partekatu ahal izango ditu, foroen eta talde lanen bidez. Metodologia aktiboetan oinarritutako eta eginez ikastera bideratutako ikastetxearen prestakuntza eredua indartu egiten da une oro, jarraipen eta tutoretza personalizatua eginez. Horregatik guztiagatik, BIRTLHek lanean ari zaren bitartean formatzen jarraitzeko aukera ematen dizu.